Horrekin senditzen dugu xingarraren bizia, Xingarraren gustu ona lortzeko, denbora eta pazientzia beharrezkoak dira. Eta usaintzen senditzen da xingarra bide honean denez edo ez. Aldudeko idortegi kolektiboan, milaka eta milaka xingar ontzen dira urtero, pago zurez egindako kuadroetan, zintzilik. Hemen xingarrak dira aire libruan, baditugu ordean 5-6 mitrak, egoaldera buruz izulia direnak, eta denboraren arabera idikitzen ditugu edo esten mitra horik. Urtero 100.000 xingarra dira itzulian, hemen sala desberdinetan, eta astero iten ditugu 500 edo 600 xingar. Idortegian, xingarrak bederen urte batez egoiten dira, zonbaitzu kintoako xingarra bezala 2 urtez. Idortzea, bainan ere gazitzea edo grasaren tratatzea, hemen 8 langilek hiltegietatik etorri xingarrak prestatzen dituzte hainbat bezerorentzat, xerrike egile, azle, bai eta partikular. Baitugu hemen 1000 bezero diferentak. Xingarrak ez dira bai dezpada bakarrik aldudetik edo aldudego ibarretik, aldu dira Garazitik, Baionatik, Landeseko egi batzuetaik. Kooperatiba duela 24 urte plantan ezagizuten iparaldeko 5 arakin artisauek, tresna importanta xerri hazkuntza eta xingarraren sailarentzat.